iretzien olako gauzei buruz berba indok normal, edo alegintzen zuazen gurasoak larri ez kontatzeko bildur batzuegaitik. Horraldien gure txien bastante zelako, esan dugun, kerentzia bat, limitazio bat, edo bildur bat. Nahiko alde guztietan, da ganea, pentsan duzua danok izan gehila, jakin gure izetekoak. Zozer gerra sasoakue, ero gerran ibilizinak. Zuri no kontatatzen moza asko? Ingurutan, amapai, baina gero, adibidez, hausokuek, beste hausoko batzuk, eta jente zerak, eta gero, gauza bitxitzek, igual, jente bastante aurrien penuen dabizinak eta etxeko neku relazio bidien bizi ginen, kaminuen. Orduan gehatzen ziren, harremanak edo txantzon, familia asko duzan Bilbon bizizinak eta etxin gehatzen zirenak, eta horrekin beti eukitzen genuen zozer galdetzeko, edo norbait bazan gerra sasoatako eta etxin jente asko galdetzen zen.